Minbizia eta amatasuna eta minbizia, eskutik doatzen bi gai izan dira niretzako. Nire alaba zaharrenaren haurdunaldian, nire aitari diagnostikatu zioten eztarriko minbizia eta nire alabak 9 hilabete zitunean aita hil egin zan. Ta nolakoa dan bizitza, bigarren aldiz haurdun nengoela nire amari diagnostikatu zioten biriketako minbizia eta amak 2 hilabete zitunean, eta alabak 2 hilabete zitunean ama hil egin zan. Zuen buruari galdetuko diozute eta olatzek zergatik ez du 3. alaba bat izan? Hombre, nahiko obioa da, ez nulako inor gehiago hil nahi. Ama izaten ikasi behar izan nun, alaba umezurtz izatea zertzan ikasten ari nintzen bitartean. Eta handik 8 urtetara, neri tokatu izait gaixorik dagon ama izatea. Ni ere gazte nintzela, erabaki nuen ama izan nahi nuela. 3 urteko eta urtebeteko haur txikiak nituen besoetan minbizia diagnostikatu ziatenean, eta egun hortan bertan utzi behar izan nion urtebeteko semetxoari titia emateaz. Zarrena oheratu, senarra txikia eta 3 ohean sartu eta orduan hasi ziran negar guztiak. Txikiak titia nahi, gosea eta ni ezin eman, eta nere senarra eta biok beldurrez negarrez. Baina aldi berean umeak izan dira indarra eman didatenak. Indar pila bat bizitzeko gogoa, jolastekoa, egun nekatutan oetik altxatzeko behar nuen eskusa. Minbizia ume baten ikuspuntutik ere zer izango zen imaginatzea tokatu zitzaidan, eta naturaltasunez minbiziaz beraiekin hitz egitea. Zertara joaten nintzen hainbeste medikura? Baina azken finean, ze eskertuta nagoen ama gazte izatea eduki nuen erabakiaz. Min bizi! Inurriren podcasta, Aintzane Artola, Olatz Merkader eta Inurritegiarekin. Bizi, min bizi, ta hil arte bizi. Zelulak dituzu? Ugaltzen aritzaizkizu? Podcast hau zuretzako izan daiteke. Zatoz Inurritegira. Bidai honek negarra, algarak, otzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko moralista zurruna bazara, edota irreberentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragingo dizkizun albo efektuen erantzule egitea. Kaixo ikusentzule, ni Aintzane Artola naiz. Ni Olatz Merkader. Eta biok Inurriko kidegera, baina Olatz zer da Inurri? Inurri intsektu txikietan neka ezin talde bat gara, minbiziaren akonpainamentu divulgazio eta formazioan lanean dihardugu ikuspegi feminista eta eraldatzaile batetik. Bai, minbizia lehen pertsonan bizi izan dugun ahotsa eman nahi diegu, eta beraien garaian diagnostikoa jaso genuenok, entzun nahi genukeen podcasta egiteko asmoa daukagu. Eta bai, punk gara, pink, baino askoz gehiago, dagoeneko dakizuen bezala, minbizia ez dalako arroxa, Jesu Kriston marroia dalako, baina bizitzaren zati bada, erditu, hazi, kaka egin edo hiltzea dan bezalaxe. Bai, eta gaurko atalean haze meloitxoa, minbizia eta amatasuna eta minbizia. Olatzutani amak ginen diagnosia jaso genuenean. Baita, kontziliazioa meloitxo badala pentsatzen dezutenok, arrazoi guztiekin, imaginatu zezute minbizia daukazunean. Bai, ze minbizia eta minbiziaren tratamenduak izugarri eragiten diote gure ama izateko gaitasunari ez, eta tamalez, geroz eta emakume gazteagok daukagunez minbizia, arazoa areagotu egiten da, ez, tratamendu batzuk, antzu utzi algaituztelako. Eta ez dakigu behin-behinekoa izango den, ala agian betirako. Nire kasuan Aintzane, esango nizuke Zoladex eta Arimidexek patrozinatu dizkiten menopausia honi esker, nik ja estutxa betirako itxi detela, eta nire obarioak 2 maixpaxa diala gaur egun nire tratamentuari esker. Eta gero noski minbizia dugun amonkezka ez, nola eragingo die nire gaixotasunak umeei? Hor, egia esan behar dut, nik nire buruan zuritaneri seriak pixka guzti, friki xamarragea seriekin. Eta orduan, ikustezu Juego de Tronos, erensugeak, Ladaneri sola pixkat bihurtzen dela eroa, Drakaris, Desembarko del Rei dena azutan, Eta gero nire alabak, oso ondo eraman zutela. Bularrak endu ziatenean, zarrenak esan ziten, ama, 2 bularrekin, bular batekin o bularri gabe, zuzea, zu.
Eta txikik ordez, esate ziten. Ama, orbain xalago dakazu, titikornio brilli, ze amateu, hola, kinu iten nahi zaizula, beste titilai. Ba, erraz galtzeko labirintonen korapilloa askatzeko asmotan, edo behintzat saiatzeko gaur gorekin izango ditugu alaitz zumalde matute, ama eta minbizia zuen emakumea. Ainara Hernando Kobo, minbizia izan ondoren ama izan nahi duen emakumea, eta Jakes Txapartegi, inurri baten semea. Eta izugarri miresten dugun artista. Artista. Aurkeztuko zenukete mesedez labur zuen burua, alaitzetik hasita? Lehenik eta behin mila esker, gonbidapenagatik, alaitz naiz, 39 urte ditut, eta minbiziaren borroka honetan urte erdi daramat, eta bi txiki ditut, 5 urte tapikoko bi dinamita. Ni Jakes naiz, 14 urte ditut, Hondarribiarra naiz, eta jaiotzetik itxua, eta bain dela 2 urte, nire amari diagnosia eman zioten, bularreko minbizia pasa zuen, eta, badazek esan bezala, inurri baten semea, inurritxo bat. Ni Ainara naiz, Lasarte Oriatarra, 41 urte ditut, eta, ama izateko bide hortan nenbilenean, minbizia gurutzatu zen ere bidean, eta, oain bertan hortan abil berriro, eta, mila esker familia hontan tartetxo bat egiteagatik. Eskerrik asko zuei, eta minbizia eta amatasuna dan poliedro hontan hasiko gea pixkanaka nabigatzen, alaitz, inporta espazioizu zurekin hasiko gea. Kontatuko diguzu nola jaso zendun zure diagnosia? Niri erreumatologak eman zidan nire diagnosia, lehenengoa bera izan zen, urte erdinera eman izugarrizko minekin, bulto bat ere banuen, estorinoi gainkaldean, eta berak esan zidan, biopsia bat egin zuen, eta ikusi zuen linfoma bat zela, eta takto gutxirekin, esan zidan, tumore bat nuela, eta linfoma bat nuela, eta hortxe harrapatu ninduen, horrela izan zen. Bai, uste zure egunerokotasuna eta diagnosia hola batera etorri ziala, pasa zinala momentu baten zure bidinamita horientzako xerrak frigitzetik, minbizia dakazula jakitea, hori nola eskontzen da baten buruan? Ez dakit nola eskontzen den, ez dakit ez da eskondu ere egiten den, zure egunerokotasun horretan, banera mane bi aste emaitza batzuen zai, eta deitu nindunean, xerra frigetzen nahi nintzen, esan zidan nahi nuenean joateko, eta orduan, nahi dudanean, xerrak hortxe gelitu zidan. Spoiler, txiki bat egin zizun, orduan, ez da? Esan zidan batez ere, etortzeko norbaitekin. Hori igual izan zen, ala ere nik ez nuen imaginatzen, Eta hola, 2 orduko tartean, xerra jatetik, umea gurasoen etxean ustera, gezur artean, ospitalera igo, bere konsultan sartu, eta diagnosia jaso nuen. Eta diagnosia, eta bere hitz oso empatikoak, imaginatuko nuela horrelako zeo zer. Gelitu nintzen, pentsatu nuen, baina duela ordu bete xerrak iten nahi nintzen, nire etxekoekin, eta nire bikotekidea gimnasioan, eta, esan nion, ez nuela imaginatzen holakorik, eta zer, holako imaginatzen manuen orduan, etzen xamurra izan ez. Eta hortik, minbizia duen alaba baten papera betetzera, gurasoenera joan, eta diagnosia eman, informazio gehiagorik gabe, onartu behar dute erreumatologiako komunean sartuta gondenean, 5 minutuko konsulta izan zen erreumatologarekin, atera ginen hortik ziztu bizian, eta komunean geundela, bikotekideatan zurre dalur, nire hematologaren dei bat jaso nuela. Eta ziurrenik izan zen munduko edo nire izako esaldirik, ez dakite, altxatu ninduen esaldia, izan zen, alaitz lasai topatuko dugu zuretzako tratamendu bat. Eta horri heldu nion, eta horrekin joan nintzen gurasoenera, eta beste papera betetzera, alabarena. Guri meloitxoak zabaltzea gustatzen zaigu, ez da? Asko gaina. Venga, zabaltze du bat? Bai. Dale. Askotan insistitu digute osakidetzan, eta hola, gure bikotea zemus sentitzen dan, eta, beti ere ikuspegi nola esaten duzu olat? Hetero txotxolagea, aintzan eta bilo hetero txotxolagea. Eta oso ohikoa dala gizonezkoi galetzea emakumean gatikan zer pentsatzen du, nola dagon bea, Baiz, igual patentatu behar dugu baita onkokobra hitza, ez da?
Bai, ze gizonezko batzuk ezagutze ditugu tamalez, inurritxo batzuk gizonezkoak tratamentua edo minbizia dutela esatean onko kobra eginez eta alde indutenak eta desagertu indianak, ez? Eta orduan zuk beste ikuspuntu bat ere badaukazu hor, nola sentitzu dezu hoi? Hombre, nik uste dut, gu bi ama gara, ez? Ez dakit, niri egia da nik ez dut fisikoki, ez dut mastetomia bat izan, baina uste dut ez liaketela ere, ez dioketela berari ere galdetuko hori, ez? Edo niri, emakume bat dudalako bikotekide. Orduan, bueno, nik uste dut, hasieratik ez berdina dela, nik uste emakumeok ezituak izan garela zaintzeko, eta gizarteak espero du guregandik zaintzaile, lehen mailako zaintzaileak izatea, eta zaintzaile primarioak izatea. Zaindu ditugu bikotekidea, zaindu dugu gurasoak, zaindu ditugu lagunak, eta gero zainduko ditugu aurrak, seme-alabak. Orduan, argi daukat ezin dela orokortu, ez bikote heterosexual guztiak ez dira berdinak, ez da bi hemen bikoteak ez dira berdinak, baina, bueno, imaginatzen dute minbizia iritsi baino lehen, gurera iritsi baino lehen, eta parkeko eta inguruko eta lagunen arteko harreman horretan, aitei, zaintza paper hori kosta egiten zaien moduan, edo batzuei kostatzen zaien bezala, imaginatzen dut zaintzai edo lehenengo zaintzai hori gaixotzen denean, hau da, ama gaixotzen denean, hor rol aldaketa handia egon behar dela, ez? Gure kasuan, biak hola ezituak izan gara, gure burua zaintzeko gutxi, eta besteak zaintzeko asko, eta orduan, gure kasuan egon dena da, karga banaketa bat. Guk ez da hola oso, ez da berdina, baina nire bikotea erditu zen, nire bikien berak erditu zituen, eta berak txikiek 3 hilabete zutenean, berari tumore bat kendu zioten. Guk ez genekien ona txarra izango zen, baina, kontrako papera pasa genuen, ez? Eta azkenean karga banaketa bat egon zan, aldaketa bat, ez? Eta orain kasuntan, berdin, nik mineekin ninbilenean asko, ez? Berak eraman du karga guztia, tratamenduekin hasi nintzenean ere asko, baina ez diogu zaintzeari utzi inoiz. Eta nik uste dut hor dago lagakoa, ez? Ez dakite horretarako ezituak izan gara, eta gainera, bikoteak ideak esan da ere, esaten du berak, nik ere ez diodala inoiz utzi, bera zaintzeari. Eta hau da, nire ustez, nik umeen zaintza askatu behar izan dut, fisikoki ez daudelako ondo, emozionalki ez daudelako ondo, edo ez delako ez, zure, karga hori asko askatu dut, berak hartu du normal, hartu du, karga gehiago, baina zaintzen, ez du rol bat ikasi behar izan, ez du, eta orduan berak zaindu behar izan hau ni, umeak, baina egia da, esaten du nik beti dudala buruan, nola egin bera zaintzeko. Nire minbizia gauza batek erakutsi baldin badit izan delako norbera ez badago ondo, ez emozionalki, ez fisikoki, ez dagolako ondo zaintzeko ere. Orduan, hori ja oso barneratuta daukat gorputzean, eta nik espazio denbora bat ematen saiatu naiz beti beretzat, hori bere burua zaintzeko, eta horrela denok elkarrekin hobeto egoteko. Bikote heterosexualetan, ez dakit, papera handia dute, aita hoiek. Bueno, nik txantxetan eta denek ulertzeko modu hauan errex esaten dut, ni hain naizela nire alaben aita. Eta Pedro dala nire alaben ama. Rol aldaketa bat. Hori da, erabatekoa, eta aizu, ez dakizu ez txollo dan, zuen seme-alaban aita izatea da un txollazo, zenbait dituzu igual, baina dakasun karga mentala ez da 100% ere. Osea, benetan, gomendatzei zuet, o betiko edo tarte bateako izan zaitezten heterotxotxolas del mundo zuen seme-alaben aitak. Leheno komentatu diguzu gurasoei esatea juntzinanen, eta umei nola esan zenieten? Nola planteatu zenuten umei esatea? Alik eta naturalen, ez? Eta alik eta
denbora tarte gutxien utzita, ez, astelen batean hasten zan nire tratamendua, eta igande horretan bertan, ustut, bazkarian oso humore honez gonden, eta hitz egiten eginean, eta hortxe esan genien, bueno, ikuste zutela nik nera mala denbora bate minez, eta, bueno, medikoak esan ziala gaixo nengoela, eta sendatuko nindutela. Eta bidean, hiler horiko zitze dela, egun batzu nekatu egongo nintzela, baina, bueno, sendabidean egongo nintzela, eta hori izan dana. Eta uste dut hola bukaeran esan niela, ez da zuen errua, ez da, bueno, gaixo nago, eta listo. Bai. Eta beraiek nola hartu zuten berria edo, nola izan zen? Uste galdetu zutela, bigarren platererako zer zegoen mazkaltzeko. Bai, hori oso... Bai, nik ere, adioz, nire gorputz titi bakarra, nire alabai erakusteko momentu hori irudikatzen nun, como la entrega de los Oscars, halako momentu trascendental ikearria, eta izan como, venga, ya está, ama, vale, eta hoi da. Urrengoa, mesedez. Eta hoain, hoi da. Bai. Uste dute, gerora, bueno, ia erortze horretan, karo, egunero esnatzen ginenean, etortzen ziren korrika, logelara, eta erori zaizu ia, edo oraindik ez. Hori zen beraientzat, ez dakite, txundigarriena, eroriko zaio ia. Eta, bai, baina, bueno. Eta nola bizi izan zuten ama soilduta ikustea? Beraiek, oso ondo, ia harrapatu nuen, ia pendegiko, bueno, amaiak harrapatu zian ia, eta, bueno, hori, beraiek, oso natural, ez? Etxean beti bilin naiz zer gabe, eta, bueno, gero ere uda partea tokatu zego, orduan ondartzan asko ikusi naute. Haien lagune, gehiago misterio hori, ez? Zapiaren azpian zer dagoen hori, eta zergatik dara mazu zapia, eta baina zergatik, eta botika bat ematen diatelako, baina zergatik, eta zapia horretan, baina ez, eta zer, orduan hor misterio hori, zapiaren misterio hori, baina beraiek oso natural, bai. Eta adibidez, eskola, lagunak, ingurua, koordinatuta egin zenuten bidea, jo zenuten eskolara gai hori lantzezaten, edo... Bueno, uste dute, hori, astelen batean hasi, hau denak harrapatzen zaitu eta tratamendua da bihar, ez? Pianoa erortzen da bosgarren solairutik, horitzen zaitu gainea, ez da? Bai, eta orduan, ez zuzuaz nire kasuan hematologarenera, ostegun batean, eta esan zian, bihar hasiko zara. Bueno, azkenean erabaki genuen astelen hortan aste, eta bihar hori erabili nuen irakasleari izateko, adibidez. Eta bueno, pues, astelen hortan bertan, ni kimioterapiara nindoan egun horretan bertan, txikiek irakasleari izan zioten. Nire petxo jonda medikura eta herriko zaio ia. Eskerrak esan genion irakasleari. Ez? Eta, bueno, berak ere ipuin bat horra harrapatu zuen, eta egia da ikasturte amaiera harrapatu zula, eta beraiek ez zuten 5 urte, bueno, nik uste adina da polita ez dizutzeko gehiegi, eta ere berean konstitizateko zehose gertatzen nahi dela. Eta, bueno, gero parkeko gurasoei ere esan genien, lagunei, nik kriston beharra nuen esateko lagunei, ez harrapatzeko aie berak kalean ikusita, baina ze gertatu da, ez? Eta gainera nik ez nuen esan norbaitekin topatu ezaguna, hilea rapatuta, eta nire txikiekin. Ez nuen nire txikiek izu aurpegi hori ikusterik nahi. Orduan ekidin nuen hori, alik eta gehien. Eta gero, psikomotrizateko irakasleari arratsaldez egiten zuten, eta esan genion, eta bueno, berak bere modura, badakite ordu horietan bere egin emozioiek eta landu zituela, eta udan ere mantendu genituen, eta da espazio polita zan ere dientzat. Bai. Koordinazioa. Bai. Eta gero umeek askotan ez dauzkate aurre iritzirik, eta edo batzutan ziurrenik harrituta uste gaituzte irtera dauzkaten umeek askotan nola naturaltasunez ez dituela, eta batzutan apuntatzekoak izaten dira, ziurrenik badaukazula olako anekdota txikiren bat. Bueno, nik bikietako batek daukaia kiskurra. Eta besteok genuen liso. Eta orduan berak beti izten du, bera oso bakarri sentitzen dela, etxean, kiskurra duen bakarra delako. Eta orduan berak ditu esperantza guztiak niri hileak kiskurra hasiko zaidan horrekin, eta ekipo egingo dugulako. Bueno, bakizu estadistikoki, nik lehen kiskurra nun baita, baino aukera asko dazkazula, hasieran kriston Kimo Curl, esate omen dio inglesez, kriston kiskurrak eukitzeko. Begira.
Bai, esan nion, nire lehenengo 40 urteak lixo eta burrengo 40 urteak iskurra edonon firmatuko nukela eta ekipo egingo genuela. Bai, hori da, bai, nik uste dut horre, da, ez dakit, hilarekin igual, ez? Pixkate, bai, hori da, batez ere beraientzat, hola, anekdota nagusia hori, bai. Zukilearekin ere badakazu anekdota bat oso ona. Iarekin Zure ere semeakin semiak kontatu nahi bazu, Bai, ia guztia erori zitzaidenean, karo, gorputz osoko ia erortzen zaizu, orduan, dutxan sartuta neola, umea, hola, behitatzen hasitzan gerozta berago da, ama, ja ez daukazu potota, orain pitito aterako zaizu, esan ziten zabeak, Claro. errelazionatzezun, aluaiakin eta hoxe, umean naturatasuna. Ez esan nion, ez nahikoa, nula minbiziakin oain zakila ateratzeko. A ber, neukan ze aldaketa asko eragite izkigu minbiziak, baino Hoxe, zorionez, osori txarrez ez dakit, zakilik etzaigu azten, tratamentoan. Bai. Ai, gure umiak zenbadakagun beraiengandik ikasteko, ni ama bezala oso kezkatuta oten gea, gure ume gaixoari eta gaixo jarri nahi dut kakotx eta ikur guztin arten ze gertatuko tezaion eta gero bidean milaka lekzio jasotzen ditugu egunero beraiengandik. Beraz, tori eskatu gabeko aholku bat, oire asko gustatzen zaigula, ez kezkatu hainbeste eta umei entzun eta umeengandik ikasi. Bai, ze minbizia duen ama batein inguruan, bizitza borborrean dago ez, eta horta hitz egiteko daukagu gurekin, Jakes Txapartegi, kaixo Jakes. Kaixo. Ze zenbat urte zenituen, zuk, amari diagnosia eman ziotenean? 12 urte nituen. Bai. Eta kontatu dugun pianoa 5. solairutik jausteko momentu hori, nola gogoratzen duzu berri hori jasotzeko momentua? Hasieratik agian hasiko naiz, ni nabaritzen nuen, ama askotan juten zela medikura, ez dakit frogak egitera edo enekien, eta galdetu nion, eta esan ziren, agian tumore bat izan zezakela, zela, eta ona edo txarra, eta emaitzak atera behar zirela, eta kontatu zigun bostei ustez dela faltzen, eta, pisua erori zitzaidan, esan zigunean, gero ja hasi nintzen pentsatzen eta, ostras, zer gertatuko da, gaindituko du, bizirik egongo da, ze, karo, hiltzeko probabilitate hori dago ere, baina, berak esan zigun txikia zera eta ziurrenik sendatuko zela, baina, karo, kezka hori zegoen. Hoiek izan zian zutzako kezka edo zalantza nagusiak ez, beldur hoiek. Eta gero tratamenduak ere. Nola izango zen. Nola izango zen prozesua, bai. Eta nola juntzinaten pixkanaka kezka eta zalantza hoiek argitzen ze, karo, askotan galdetzen dizkigu zute gauzak, eta guk ere gure buruari galdera hoiek berdinak dizkiogu, ezta? Bai. Ez dakit, hitz egiten genuen galdetzen dizkion gauzak, baina hori zen ez ustot ere, bakuntzak ekin baino lehen bultoak entzeko, zeukan bultotxo bat, bularrean, eta galdetu nionea okitu nezaken, gero, Galdera bat aldi zuten Jakes, bai? eta ze sentitu zenun bulto hori ikutu zenunean? Nola identifikatuko zenuke bulto hori hitzez? Onkologa da, ez? Onkologen ustez txikia zela, nahiko ondo nabaritzen zen, berak ez kontatu zidan, telebista ikusten ari zela edo, eta baten nabaritu zula. Eta, asko nabaritzen zen, nik ustez. Gero gainera, anekdota bat kontatuko dut, bulta aukitzen, gero ni keskatu nintzen pixka bat, eta ostras, ni zerbait aurkitzen bot, agian minbizia izan daitek, eta esan nion egun batean medikura joan bar ginen, endokrinora, eta ostras, ama, uste dut sabelean aurkitu dara zerbait. Eta joan ginen, eta galdetu genion, eta ez edo kasu ezer. Osea, hasi zinan dena ikutzen, kontuz, gauzaen bila hasten baldin bagea, beldur hori sortzen digure bai, eta azkenen ez ikutzen gea beldurrez, eta nera Mari ere momentu batean esan izan duten. Ez ikutu egian hainbeste. Bai, nire alaba Martinak ere, niri gertatu zitzaidan titia ematen ari nitzaiola nabaritu nula bultoa, eta alaba aurrean neukan, eta bea ere gelditu zanola harrituta, eta berdina esan ziten, ama aldet ikutu, eta noski, eta ikutuzun eta esan ziten, ematen du dakazula titi barruan, kanika bat, trapu batian bilduta. Toma ja, orduan, beak horrekin lotuzun, kanika batekin. Bai.
horrelako antzekoa zen, bai. Eta zuen egunerokotasuna nola aldatu zen? Zeni egin behar izan zenioten aurre? Bueno, ebakuntza egin zioten eta gero kimioterapia. Eta egia esan, nik espero baino normalagoa izan zen. Nik imaginatzen nuen egia esan, ezin gozela hoetik mugitu, egon gozela botik egiten denbora guztian, eta izan zen nahiko normala, alik eta normalen egin genuen, saiatu ginen, bintzat, eta mendira joaten zen batzutan gurekin, eramaten zigun, ez dakit, ni adibidez pianora joaten musika eskolara, eramaten zidan, eta alik eta normalen, eta bizitza normalena bizitzen egiten saiatu ginen. Hau da, konfirmatu dezakegu denok minbizi hitza entzuten degunean, hola panel beltz izugarri bloke monolitiko ilun bat ikusten degula, eta gero minbizia bizitzen desunean kolore pila baditula minbiziak? Bai. Hala da. Aizu, zure ama da Maritxu gure inurri, super diba, divina maite degula atopisimo, eta zure ama ezagututa humoretik ere asko tirako zenutela pentsatzen dut aurre egiteko. Ez oso gutxi, egia esan negarra asko egiten zuen, eta nik horretzen ez ere lehenengo aldian, esaten zigun, diagnostikoa jasota, ez kontatu ezer, oso gaizkinago, eta ez dakiz ere ez kontatu, gero ja kontatu zioten. Baina gero ere nik uste dut humorea agian momenturen bategon zen, eta gero ere baita ere jendearekin, adibidez, kimioterapia,arekin ez dakit galtzen zioten, zenbat saio geratzen zaizkizu eta geratzen zaizkit 4 saio. Bai, ja 4 saio ze azkar pasa den, ez da? Ke ritmo, Maritxu, ke makina! Claro. Beste etxean ze azkar pasatzen den denbora. Ja, claro. Hori da, ni pasaitutelako ezuk, ez da? Ja, bai. Eta adibidez lagun artean eta zuen inguruan edo gizartean oroar nabaritu zenuten aldaketa ikan zen, nik adibidez nire kasuan maitasun pila jasotzen batzutan ez ezagunengandik, baita ze begira da goxo eta ze goxotasun, eta aldi berean ni Zarauztarra naiz apa Zarautz, baino kotillo pila bat zegon nire inguruan. Eta bitxo raro sentiarazten dute. Bai, amaren kasuan ere bai, ezagunengatik edo agian erlazio asko zeukan norbaitekin, batean agian maitasuna adierazten zion edo animoak ematen zizkion, baita ere opariren bat ustez jaso zuela edo bai, detailetxoak, eta gero ere laguntzen zuten gurekin adibidez, proposatzen zizkibuten planak ama deskantzatzeko edo etxean egoteko lasai, eta horrela zerbait egiten genuen laguntza jaso genuen, egia esan. Bai, atzo gure bide lagunei buruz aiti ginala eta pixkat alaitzek esan duenakin uztartuz, zaintza ze garrantzitsua da. Ordun, gure lehen lerroan zaintzen aidian hoiei laguntza ere ze garrantzitsua da. Ordun, momentu baten ez dakizula guri zuzenen ze esan? Hartu gure bikotea, hartu gure seme-alabak eta eraman itzazu peli bat ikustea edo merendola batetara edo mendi buelta bat ematea edo noski, hau badakizue beti, ekarri kroketa batzuk. Kroketa batzuk. Bai. Baina gero, tratamentua bukatzen da ez, baina gu agian ez gaude guztiz ondo hori somatzen dezute etxean? Bai. Nola lagundu amari edo momentu bajo noiek batzutan ematen dizkiola agian? Edo zertan da desberdina? Desberdina nik uste dut, orain ez dakit, tratamendu hormonalengatik izango den, baina nabaritzen dut batzutan, ez dakit, umore aldaketa fuerteagoak direla, ez? Nire beekin bezala. Bai, osea, bizian erabezaro bezala. Ja. Oso ondo! Bai, eta gero ez dakit nera bezararena eta umore aldaketak eta gero ere bera momentu bajuan egoten denean ez dakit laguntzeko ez dakit berarekin egoten edo hitz egiten batzutan ere esaten digu utzira zuen pakean baina hori da seguru sestran edo diskutitzen nahiko zeatelako bokadilloa txoixoana edo ez dakitze eta tal da, karo, bajan bokadilloa eta puto pelota, hombre. Oze, neri hori nere alabak egiten diate. Eta esatez, bai, atela, hombre, jan bokadilloa.
Imaginatu, ama badagola gu ikusten, eta kontatuko izkizut, galdetuko izkizugu pare bat gauza, aman Bai. oso kezka importanteak izaten diala. Gure seme alabei gertatzen nahi zaiguna, kontatu, ala ez kontatu? Baina uste dut kontatu behar dela. Zen niri kontatzen eta horrela, nik uste dut gainera kontatzen ikasten dugula. Eta nire kasuan asko ikasi dut amaren tratamenduarekin, eta minbiziari buruz ere bai, ze egia esan informazio oso gutxi geneukan minbiziari buruz, eta gero ere besteen azalean jartzea, bizitzaren balioa ere. Ze, claro, edozein momentuan hil gaitezke, edo zerbait gerta daiteke. Eta, momentu politak, momentu goxoak, bizitu behar ditugu eta aprobetxatu behar ditugu, ez? Azkenean, esan bezala. Ona, jakez. Bai. Zein behar dugu hil arte, Hil arte bizi. Hil arte bizi. Hori da, simple. imaginatu ama badagola gu ikusten, eta Bai. kezkatuta baita, aurren egoeragatik, ze eskatu gabeko gomendio emango zenioke, jakez? Hortaz aparte, eman dituzun horietaz aparte diala, la letxe. Ez dakit, agian, ez dakit, prozesua kontatzea normaltasunez, eta agian, ez dakit, ukitzen uste agian, baita ere hori lagungarria izan daiteke, baina nik uste dut ezer gehiago, hori. Naturaltasunez. Bai, azken naturaltasunez ez da- hartzea azkenean. Bai. Bai, Bueno, hori da. Ze ez gara, batzutan ez gara Mr. Wonderful tazak ez, baino Ez, zerbait ikasi dezu amaren minbiziatik, eta ojo, ez du zertan ona izan behar. hori esan dudana, eta gero ere ikasi dut, ez dakit, agian hau gerra bat ez dela, ez? Azkenan gaixotasun bat dela ere, ez? Eta edozein gaixotasun bezala, eta prozesu bat dela, ez? Eta hori, hau ez dela gerra bat ere. Hori nire guztot ikasi dudala, bai. orduan, metafora epiko kutre horiek mesedez zutara, gu Claro. ez gea gerralariak, ez dugu gerrarik Ez. irabazita galtzen, joan dianak ez dute gerra galdu, ez da burruka bat, hau da, bizitzan gertatzen zaigun zerbait, eta Bai. honekin ere, guk kaka honekin ere konposta egiten saiatu behar gea, aldan neurrian aurrera iteko. Gauza honak atera. Bai, eta ikerketekin aurrera egitea ere. Bai, Hori da. ikerketa sagardui anderea, noski ezin Hori. utzia tal bat zuri eskaera xume bat zuzendu gabe, ikerketa gehiago behar dugu bizirik Bai, irauteko. bai. Bai. Bueno, ikusten dezute, minbiziaren beste arlotan bezala, errelatoak ez daukala kolore bakar bat, ez, kolore iluna. Amak minbizia duenean ere bizirik gaudelako, letra guztiekin. Beraz, empatia eta goxotasun gehiago behar ditugu ondokoari gaixotasuna arnasgarriagoa egiteko. Eta, peña, epai eta kotileo gutxiago, zebaia tela, eta kroketa gehiago, mesedez. Baina sarri insibilizatuta geratzen den gai baten itzala argitu nahiko genuke ez, Seomaren datuen arabera azken 20 urtetako 50 berako pertsonen minbizia selkulako gorakada izan dueneko 69. Gero esango digute kirola egiteko, eta bularra ikutzeko, eta osasuntxu jateko, hau da ardura jarriko digute berriro guri gainean, baino zerrote dagon egunero jaten ditugun elikagai hoietan, arnasten dugun airean, edaten dugun uretan, eguneroko estresan, gure 1000 eta piku euro bali duten telefonoetan, wifietan. Bai, minbizia adinarekin lotzen genuen orain arte ez, baino tamalez, gerozta gazteagoak daude gaixotasunak eraginda. Eta horrek noski, matasunaren inguruko ondorion ez dezagun asko ditu. Eta hortaz hitz egiteko, gaur dago gurekin Ainara Hernando. Zezuk, zenbat urterekin izan zenuen minbizia? Eman inozkan, 37 urte. Eta, bueno, nire hasiera hori nolabait oso distopikoa izan zen, distopia doble batean, ze, bueno, pandemian izan zen, eta pandemiaren barne etxean sartuta egon ginen 2 hilabete horietan. Ez orduan oso egoera arraroan bizitzea tokatu zitzaidan. Horretzegoen ez kroketa ekartzerik, Ja. ez guazen Hori da, ez guazen kaina bat hartzera, ez guazen zinera. Ez hor, bikotea eta biok etxean,
bata bestearekin pase behar izan genuen, eta bueno, ospitalera, gainean nire kasua izan zen, juten nintzen bakoitzean albiste txarrago bat, hasieran zerbait ona zela. Gero etzan ona, baino kenduko zidatela zatitxo bat bakarrik. Gero zatitxo hori analizatu eta mastektomia egin behar zela, orduan juten nintzen bakoitzean albiste txar bat, orduan ni orain pentsatzen dut, eta ze egoera arraro bizi izan nituen, juten nintzen, gaina herri artean ezin zan ibili, orduan ni Donostin bizitzen nintzen, ospitalea igo, eta esaten nun, bueno, bale, albiste honekin, nik ezin dietu hain, nire gurasoi telefonoz deitu, orduan, pixkat, ola, estrangis lasartea jute ginean, nire gurasoak eta nire balkoia teatzezian, eta ni kaletikan balkoira kontatzen nien egun hortako albistea. Gaina, nire ona eta nire ama leio batean, nire aita beste leioan, gela hortatik etzalako ateatzen zen nire amona hil berri zen COVID-aren ondorioz, orduan, etzegoen PCR-erik, etzegoen maskarillarik, orduan, eraita pasazitun 14 egun logela batean bakarrik nire beste amona eskutsatzeko bada ezpada, orduan. Ni egoera hortan, hori, kaletikan lehiora kontatzen nien, eta buelta etxera. Gauzatxo bat, friki serie, honek bai ematen dela bildurra, eta ez The Walking Dead, eta The Last of Us, eta holako zombie seriek. Ze gaina notizio horiek enteratuko zian beraiek, eta gainontzeko bizilagun guztia. Auzo guzti horri, zuk hori entzun dezu, Apa Zabaleta auzoa, Apa Lasarte, hori da, entzun eta astu segundu berdinen, bale? Hori da, entzun eta astu, gure erantzukizuna da gizarte bezala, holako zerbait ikusten deunean, astutzia. Bale? Jazta? Eta gainean ere amonak mastektomia bat pasata bera 50 urterekin, orduan berarentzako ni batean hori bizi izatea, gogorra. Orduan, hori amatasunaz gain hori nire egoera arraro hori kontatu nahi nun, azkenen akonpainamendua badakigu oso garrantzitsua zala, eta momentu hortan, etzegoen, eta gaina bakoitza bere pelikula bizitzen ari zen. Bakoitza bere distopia bizitzen ari zen, orduan, bakoitza zegoen bere munduan, zakit, egoera normal batean, agian jendea gertuago dezu, pixka bat pendiente, bizitzen ari zaren, baina momentu hortan, bakoitzak nahikoa zuen bere pandemia gestionatzen, orduan, egoera arraroa, bai. Eta gaixotasunari dagokionez zuri ze bizitza fasetan edo harrapatu zintun edo? Ni momentu hortan, bikoteatan ni aurdun gelditzen saiatzen ere ginen, eta generaman urte eta gutxi. Orduan, pixkadia pentsatzen, guazen begiratzea, zerbait pasatzen da, eta nik uste analitika batzuk egin genituela horren inguruan, baina aldi berean, ni hasi nintzen, isuri txiki bat nabaritzen, kamisetan eta ikusten nun mantxa txiki bat, eta orduan aldi berean, pixka bat hortaz arduratzen, ze pasatzen zen, eta azkenen hori kartinoma bazan, eta bidean gurutzatu zen, eta nire amatasun proiektu hori alde batera gelditu zen. Eta momentu hortan, minbizia dakasuneko diagnosi hori jasotzen duzunean, ze aukera eskaintzen dizkizute etorkizuneko amatasun bat lortu alizateko edo aukera hori izateko? Niri momentu honetan esan zidaten tratamendu hormonala, tamoxifenoa 5 urtez hartu behar nula, orduan amatasunaz astutzeko 5 urte horietan, eta segituan bidaliziaten lagundutako ugalketa unitatera, pixka bat nire fertilidade hori mantentzeko. Orduan estimulazio bariko bat egitera, eta alnituen obulo guztiak gordetzeko esan ziaten izango zala estimulazio bat eta kitxo. Zen batzutan, igual batean obulo gutxi ateratzen baldin badira, beste bigarren bat egiten da, baina nire esan ziaten, ni momentu hartan enekin mastektomia bai, baina ez nekin gero kimioa, radioa zer eukiko nuen, orduan esan ziaten estimulazio bat, ateratzen diren obuloak ateratzen dira, eta gero ja tratamendura. Eta horrela xe. Bai, ze pentsatzen dugu azkenen, horrelako erabaki bat hartzea, momentu hortan ebai zai izan behar dula, Ze pianoa eroritza izu momentu hortan esatea, oain fertilidadea, oain agian zure bizitza pixkat jokuan ikusten dezun momentu hortan, Edo nola bizi izan zen untzukoi? Nik egia esan, nire bizitza jokuan ez nuen ikusi, alde hortatik beldurra handia ez nuen neuki, ze
oso azkar harrapatutako minbizia izan zen, eta bueno, gero mastektomia izan bazan ere, kimioa eta radio ez nun jaso, eta bueno, nire bizitzaletik ez nun beldur hori sentitu, ez? Baina, bueno, bai, erabaki asko hartu behar, ni mastektomiarekin ingresatuta negoen bitartean hasi nintzen ziztatzen estimulazio bariko hori egiteko, orduan, bueno, nolabaiteko, korapilo batean, ez dakizula oso ondo zer egiten ari zaren, baina, bueno, nire ama izateko desio hori hortzegoen, orduan, bueno, nik esaten ziaten guztia egiten nun. Eta behin zure minbiziaren tratamentua, fase mastektomia hori pasat ondoren, noiz hasi daiteke edo nola hasi daiteke berriro ama egiteko saiakera? Nik hor egia esan, behin mastektomia fisikoki rekuperatuta gero, momentu horietan eukinun indarra eta gero bai, etorritzi zaidala bajoia handia amatasunaren asuntuagatik. Ni 5 urte oso urrut ikusten nitun, urte horren bukaeran 38 bete nitun, kalkuluak egiten nitun, urruti ikusten nun. Eta hor bajoia etorri zitzaidan, ez? Orduan, ni gai hori buruan bueltakan eukan, ez? Denbora guztian, eta, iritsi zitzaidan beste bikote baten, historioa, esan ziaten ez, orduan dago, eta nik zaten, orduan, neska honek minbizia, ni baino pixka lehenago pasa zuen, orduan, hasi nintzen pixka galdetzen, eta, bera, 2 urteko tratamendua eta gero, tratamendua gelditu egin zuen, amatasun desi hori betetzeko, ez? Orduan, ni buruan horrekin enbilen, eta onkologarekin errebisioa tokatu zitzaidanean, beldurra handiz, baino, galdetu nion, ez? Beldurra neukan, azkenen nini joan, badirudi, minbizia dela importantena zure bizitza, no? Baina, nik beste gai hori niretzako importantea zen, baina enitzen atrebitzen galdetzea, uste nuelako, ari nitzela garrantzitsua zen zerbaitengatik eskatzen edo, ez, azkenen kapritxo bat, edo, pixka bat sentsazio hori, ez? Baina, atrebitu nintzen galdetzea eta planteatzera, eta, berintzipoz esan zidan, ez zegoela arazorik, betetzeko 2 urteak, eta gero hor nolabaiteko atxeden bat egingo genula, eta bitarte hortan, saiatzeko aukera nuela, ez? Eta, hortan nabil. Hor gizarteri ere mezu txiki bat, bizitzan guretzako importanteak diran eta ez diran gauzak, ipurdia bezalakoa dira, bakoitzak gurea dakau, eta igual norbaitek pentsatu ezake minbizia dela pertsona bati gertadakioken gauza okerrena, edo hori dela bere lehentasuna, eta lasai asko izan daiteke beste zerbait, ala nola Helenita ginerantzako, jintonik hartzea egunero, eta oso ondo. Ez dakit nola esan. Bai, baina nik asko markatu zidan lehenengo momentutik, ni kontatu esan zidanen, orain mastektomia, 5 urteko tratamendua, ni momentu hortan, negarrez hasi nintzen, pena handia eman zidan, amatasuranen bide hortan nengolako eta utzi behar izatea, eta, ni bere aldetik, onkologaren aldetik ikusi nuen etzula ulertzen niretzako garrantzitsua zela, ez? Nolabaiteko, ez dakiz esan zidan, neska, etzazu negarra egin, edo lako komentario bat ere egin zidan, orduan, nahi oso hasieratikan ikusi nuen markatuta berarentzako, ulertzen dut, bera onkologa da, berarentzako garrantzitsuena minbizia da, ez da, baino ni hor nolabaiteko desaprobazio bat, ez dakit nola esan, somatu nuen invalidatu zuen ere, orduan ni, gero, gai horrekin juten izen bakoitzean, ni beldurrarekin noa, ez dakitelako zein izango den bere erantzuna, eta zen bateraino minduko nauen bere erantzunak. Eta kalean, sentitu duzu ez ulertutasun hoi edo epaiketa hoi? Ez, kalean ez. Kalean, nire inguruan babesa, nire gurasoek ere, aurrera, dena ondo baldin badago, utzi zazu tratamendua, saiatu lasai. Eta bikotea ere, bikoteak gian beldur gehiagorekin. Azkenen, nire minbizia ere, berak modu batera bizi izan du, eta ni beste batera, ez? Eta niregan amatasunaren gaiak eukidu kriston pixua, eta igual minbizia bigarren plano batean utzi dut, eta berarentzako minbizia lehenengo plano hortan egon da, beldurra, orduan, aksedezian eski, zu ez baldin bazaude hemen, ez dago umerik eta niretzako garrantzitsua zuzea, ez? Orduan,
bidean elkarrekin jungea, baino bera beldur askorekin, eta bera beti markatzen lehenengo ni nagoela, ez? Orduan, baino ez ni, bueno, babesa handia nabarituet inguruan. Meloitxo bat zabalduko deu? Ireki olatz. Bueno, honea etorri gea, Odre Lordek esantzun bezala bere isiltasunak etzun beha salbatu eta gure isiltasunak ez gaitugu salbatuko, minbizia ikaragarrizko tabua da, baina esan genezake amatasunaren inguruko guztia hau pixkat denoi zabaltzeizuet. Bai. Ikaragarrizko tabua dala. Bai, ni gaina, orain tartetxo honetan saiatzen ari naizena, ni tratamenduekin saiatzen ari naiz zuzenean, batetik lehenagotik, mimizenen horretik kostatzen ari zitzaigulako, eta bestetik, suposatzen da ni dagoela lehiotxo tartetxo batean, orduan nahietena da, lehen lortu, eta bueno, tratamendutan, ikusten duzu, bueno, tratamenduekin tabua dagoela, noski, baina bueno, gero eta gehiago entzuten da, baina bueno, ni naturaltasun osoz kontatzen dut, eta bueno, kontatzen duzu neinean ikusten duzu zenbat jende topatzen duzun bideo horretan etzenekiela. Eta, bueno, ni bideo honetan dagoeneko 2 aborto izan ditut, eta kasu horretan hor konturatu naiz zer nolako tabua dagoen abortoaren asuntoarekin. Hor bai, pasa denean, nire inguruan kontatu izan dut arazori gabe, eta zenbat jendek esan dit, bai, nik euki ditut, ni bai tratamenduen bidez ama izan direnak, eta bai modu naturalean, Ni nire lehenengo eta bigarren semearen artean eukin ditun 2 aborto bat, hor bai. Pixkatazka indakonez, agertzen da mundu berri bat hor, eta hain normala dan gauz bat ze gutxitze egiten da, ez? Bai, eta hitz egin behar da. Zera, ezkenen bide lagunak topatzen dituzunean dena erresagoa da. Bai, tribuaren laguntza. Aintzan hori zurire gertatu zitzaizun, ez da? Bai, nire minbiziko biden, nire sentsazio izan zen oso bakarrik sentitu nitzala. Eta behar nula, ni bezala, titi bakarrakin kale ateratzen zen norbait, eta pi bat kostazitzaitan, oitopatzea horregatik, neurri baten eskaintzen zizkiaten entrevista, guztitan telebista saio guztitan atera naiz, ea norbait topatzen nuen, eta bida guain ze talde zoragarria bilatu deunez, azkenen nik uste hoi dala behar deuna ez, bakarrik ez sentitze hoi, horrek pilo bat laguntzen gaitula. Bai, ze Ainarak esan... aspektu guztitan. Bai, Ainarak esan du, zuk kontatu iten dezula, baina kontatzen dugu askotan, eta entzun igual oso gutxitan. Ze kontatzen dunari aurretik entzun izanak ere asko laguntzen dio, esaten naiz bakarra, osea, hauetzait neri bakarrik gertatzen ari. Edo zer etorriko zaizun, ez? Aurretikan norbaitei entzun badiozu ze etorriko zaizun, agian ez zaituan sorpresa sarrapatzen. Neri oso ondo etorri zaititze egitea, pentsatzen dut gerora norbaitek, neri entzun izanagatik oso ondo, baina neri oso ondo etorri zait hitz egitea, ze horrela ezagutu dut jendea nere aurretikan pasa duena. Eta orduan beraiei entzutea neri oso ondo etorri zait. Nik hitz egiteak eragindu beste jende batek neri horri buruz hitz egitea, eta niretzako hori oso mesedegarria izan da. Bai, eta podcast hau hasieran esan dugun bezala, ez? Egiten dugu noizbaiten diagnostiko bat edo jasotzen balin badu, nik entzun nahi nun zerbait izango zalako, ez? Bai, baina nik pertsonalki badakat sentsazioa, hau dala, ez dakit, armak merkatu ilegalean erosteko dark web bat izkutu badagon bezala, badago lasare izkutu hori, olako antzeko esperientziak bizi izan ditugun pertsonana, baina garrantzitsua dela hori ere mai gainean jartzea, argiak jartzea horren inguruan, eta hau bizarri gabe, eta lasaitasun eta normaltasun guztiz, bere gogortasun guztiakin, hitzeitea, baina gai hori mai gainean jartzea. Bai, gainera lehen esan dezuen bezala, gero eta jende gazteago ikusten da diagnostikoekin, eta orduan, orokortzea ez da ona, baina askotan gero eta berandugo dazkagu umeak, eta diagnosia hauek gero eta lehenago iristen dira, orduan hor egiten da, badago, denboran topo egiten ari dira gauza horiek, ez? Amatasun momentu hori eta minbizia pixkanaka topo egiten ari dira. Bai. Sistemak uste dezute, eta hau 3 botatzi baita galdera, beharrezkoa zenuten akonpainamentua eman dizuela ur haundi hauetan nabigatzeko edo eta ze beharko zenukete? Bueno, nik eskatu nuen onkologikoko psikologoarekin zita, nuen nire aurretik, ez,
minekin hasi nintzenean eta amorru handia nuenean ikusten nuen nik txikien etxekoek sufritzen zutela nire amorru guztia sufritzen zituztela eta bueno, pues akonpainamendu psikologiko estuago bat, nik uste dut ere bigarren mailako efektu horiek nola eraman, hitz egiteko espazio bat, bueno, gauza asko, nutrizioa, fisioterapeutak, zenba gauza, ni privilegiatua sentitzen naiz, kanpo, bilatu ahal izan dudalako, kanpo topatu zaituzte dalako, ez? Eta orduan, baina, bueno, uste dute gauza asko dagoela hobetzeko eta gauza asko eskatzeko, bai. Bai, klar, azkenean minbizia, esan duzuten bezala gaitabua da, eta hori bigarren efektuak hobeto eramateko agian, ez dakit, ordaindu beharra dago, ez? Azkenean, agian emakume bat, diru gutxiago bari badauka, edo ezin badu zerbait ordaindu agian, eskubide gutxiago ditu. Azkenean nire amak, akupunturara juntzen, gero dietista batekin ere, zuekin ere bai, baina, karo, hori, gehiago behar dela azkenean, bai. Nik uste sistema ez duela laguntzan nahikoa ematen, ez? Urkullu jauna, Sagardui anderea, iaz, behin eta berriro errepikatze genizuen 2023 podcastan bigarren denboraldia, eta entzun mesedez gaixook ze esaten dugun eta gure ingurukoak ze esaten duten. Behar ditugu baliabide gehiago, psikologoak, fisioterapeutak, nutrizionistak, sexologoak, zoru pelbikoko fisiokoak, reiki egiten ditugutenak, gure txakrak alinatuko dituztenak, kirola, indarrariketak, gauza asko behar ditugu, eta gaina sistemari seguru dirutza bat aurreratuko diogula, gure albo efektuak askoz txikiagoak izango dira. Mesedez, eseri gurekin eta entzun. Bai, nik esango nuke, nik akonpainamendu psikologiko, ez dakit, egiazkoago bat, edo, benetan bide lagun dana, ez? Ni gaina, osasun mentalaren arloan lan egiten dut, ez? Eta nik, horri, garrantzian ematen diote, eta iritze zaitor, kriston gabezia dagoela, ez? Eta gero, ipatu dituzuen gauza, inork ez diztu hitz egiten zure sexualidadea nola aldatzen dan medikazioak zenolako bapateko menopausia eragiten dizun. Melonazo. Bai, gauza asko daude baindik aldatzeko. Eta galdera ireki bat bota baita, ezta? Ze hau amatasunari buruzko atala degunez, zer da ama izatea? Osea, ez genuke gehiago itzen beharko ama izateko modu ez kanoniko asko daudela eta hoiek rekonozitu eta hoiei espazio eman? Ze pentsatzen dezute? Niri orain galdetzen didatea, noiz izango naizen ama. Enaizelako erditu. Orduan, ez, horren beste ez, baina jaio berritan eta umeak jaio berria zirenean, galetzen ziaten da, ni, dirudi gizartearen begietan nien naizela ama. Eta nik ezak izerren ama izatea, baina uste dute, beste gizaki baten bide lagun izatea eta zaintzea, maitatzea eta zaindua. Google bezala esango izut, rekalkulando, entzun dizut ez dakizula zer dan ama izatea. Zuk zure umen xerrak xerrak frigitzen ditut, bai. Ipurdia garbitu indiezu. Hola, definizio bat, ez dakit, argi daukat, eta hori, argi daukat, ni bai naizela ama, gizarteak ez dakitu, uste duen ez zarelako erditzen ez zela, baina, beratu beharko litzateke hor Googleek zer dioen, baina hori, nik uste dute, beste gizaki baten bide lagun izatea berdin du seme alabak, nahi dute zaintzeko modu asko dago, ez dakit, melonazo da. Eta estatu dezakegu erditu ez diren amak badaudela, eta 9 hilabete ondoren aur perfektu bat erditu ez duten amak ere badaudela. Eta bi ume ere. Nien enaiz usartzen esatea ama izatea zer denez, baino, eta ez dakit ze motatako ama izango naizen, edo ze modura, ez? Baino, lehen ere bota ez lehengo galdera batekin lotzen, ez? Minbizia zerbait erakusten duen,
ni nahiagoet beste modu batzutara ikasi, baino, bueno, modu ontara tokatu zait eta gauzak ikasi ditut. Eta, bueno, badakit beste Ainara bat naizela, eta aldi berean horrek beste ama bat izatea eramango nahuela, oain dela 5 urte izan banitz aderatuta. Eta, bueno, gustatzen zait izango naizen ama izatea, orain naizen bezala. Zeharra, bai. Bukatzen. Javier Cortesek mundu mailako punta-puntako onkologo bati entzun diogu haindala gutxi, minbizia bera ez dala existitzen. Existitzen gehala minbizia dakagun pertsonak. Eta geroz eta hobeak diala teknikoki minbizi zelulak tratatzen, eta geroz eta kaskarragoak mediku izaten eta minbizia duen pertsonari behar bezalako arreta eskaintzen. Eta horixe aldarrikatu nahi dugu Bizi ditugun bizitza prozesu konplexu hauetan osasun sistemaren humanizazioa. Bueno, eta honekin agurtzen dugu Min Bizi podcastaren kapitulua, minbizia eta amatasuna, amaumeak. Eskerrak eman nahi dizkiogu Gipuzkoako Foru Aldundiari, saio hau egiteko xoxak eman dizkigulako, gurekin ditugun Jakes Alaitz eta Ainarari, gure inurrikide Miren Julene Xurdinari, inurritei guztiari, goxo jaten ematen digun Tolosa jatetxeari, Lasarteko Cool Estudiori, aupa Karmele, zuekin. Zuekin Aintzane Artola eta Olatz Merkader inurriak, danok hilko geata zeingo deuga, hilate bizi! Izan inurri!